PP eta PSek urte luzeetan esarririko ereduak etorkizunik gabe uzten gaitu. Baina horri buelta emateko proposamen argi eta zehatzak dauzkagu. EH Bildu baita, pertsona, ikasle eta gazteok politikaren zentroan jartzen duen aukera bakarra. Eta eredu aldaketa hori hemendik hasi beharra dago. Lehenik eta behin, hezkuntzarako eskubidea unibertsal bilakatu behar dugu. Hezkuntza soilik eliteen eskura sortu nahi duen edo jarri nahi duen ereduari uko egin, eta denon eskura egongo den hezkuntza sistema eraiki nahi dugu. Sujetu aktiboaren izaera eskuratu beharra daukagu eta berreskuratu beharra daukagu. Euskal Herriaren garapen eta eraikuntzarako kidea gara, eta balora eta aurrerako eta iraultzaileetan hezitako gazteak behar ditugu herri honetan, biharko euskal jendartea ere balore iraulketa guzti horretan murgildua izan dadin. Oso ardura handiaz begiratzen dugu, ez dagoela erantzun zehatzik beste indarren aldetik erantzuteko hezkuntzan eta langabezian dauden arazoak gazteei begira. Eta horregatik mahai gainean ipini ditugu erantzun zehatzak, erantzun bat emateko hain zuzen ere gazteen langabeziari eta hezkuntzaren arazoari.